CD-an grabatatuta datoz bibien barreak. Zergatik esaten duzu hiru behin eta berriz. Galdetzen dio jarraian. Bai, badakit arraroa dela, baina hitzak artikulurik gabe jakiteko da. Barrutia saiatzen da zergatia azaltzen, baina arraskarkastarik gabe. Ondo, esaten dio Sabak, konbentzimendu handirik gabe. Pulpo, hitzaren itzulpena eskatuta, Olagarru, esaten du Osabak, eta segituan botatzen dio Barrutiari eta Bermeon, badakizu Bermeon, nola esaten duten Olagarru, amarratza, Barrutiak, hori ba, amarratza, nahiz eta Olagarruak 8 hanka dituen. Bermeon hitz asko dira desberdinak, jarraitzen du Osabak. Haiek atuntxoiak esaten dute, guk ez. Guk atuntxoriei Martinak esaten diogu, gozoak dira saltzen. Hobeto, geundeke gu elkarrizketa hau egiten, baina Martinak jaten bageute. Martinak, ondo pensatuta, ugarroia, baina Martina izango zen zeruago bastida. Gaztek lehorretik 1500 ikusi zuen txoriura. Martina baita lehorretik urunen joaten jenden hegaztia.